Bideo honetan, Pitagorasen teorema azaltzen da, eta teorema erabilita bi ariketa pausoz pauso ebazten dira. Lehenik eta behin, kontuan izan, teorema hau triangelu angelu zuzenetan bakarrik erabili daitekela. Beraz, 80 graduko angelu bat egon behar du triangeluan hau aplikatu ahal izateko. Triangelu honetan aplikagarria izango litzateke, angelu honek 80 gradu dituelako. 80 graduko angeluaren parean gelditzen den aldeari, kasu honetan A, hipotenusa esaten zaio. Eta beste biei, B eta C-ri, katetuak esaten zaie. Pitagorasen teoremak dio, hipotenusaren karratua eta bi katetoen karratuen baturak berdinak direla. Hau da, hau berbi, berdin, hau berbi, gehi, hau berbi. Pitagoresen teorema bi alde ezagututa, hirugarrena kalkulatzeko erabili hori izan da, edo horren moldaketak diren problemak. Kasu honetan, katetoak ezagututa, hipotenusa kalkulatu. Triangelu hau daukago, angelu zuzena hemen dago, beraz, hipotenusa hau izango litzateke. Ezagutzen ditugunak, 4 metroko eta 3 metroko aldeak katetoak dira. Formula hau izanik, B eta C dira ezagutzen ditugunak. 4 metro eta 3 metro. Eta ezagutzen ez duguna, hau. Formula aplikatuz, 16, 4 berbi. 9, 3 berbi, 25 litzateke. Hau ebazteko, haren gainean dagoen berbi hau beste aldera kontrako eragiketakin pasa behar da, beraz, berbi dagoena errobi eginez. Pasa beharko genuke. Honen emaitza, 5 litzateke, beraz. Alde honek, 5 metro neurtuko lituzke. Kontuan esan, erro kuadroaren emaitzak bi balio ditula, positiboa eta negatiboa. Hemen zuzenean, balio positiboa jarri dugu, ez daukalako zentzurik karratu baten aldearen tamaina negatiboa izatea. Pitagorasen teoremako bigarren adibidean, kateto bat eta hipotenusa ezagututa, beste katetoa kalkulatzea da. Kasu honetan, angelu zuzena, 80 gradukoa hau da, beraz, hau hipotenusa da, kateto baten balioa ezagutzen dugu, eta bestea faltatuko litzaigoke. Formula oinarri izan da, eta ezagutzen ditugun balioak bertan jarriz, hipotenusaren aldean 5 jarriko genuke, eta katetoetako baten balioan 3. Kontuan izan, hemen egin duguna izan dela, balio hau, beste aldera, kentzen pasa. Amaseiren erro kuadroa kalkulatuz, ateratzen zaigu, falta den aldearen tamaina 4 metro direla.